Mosku. Alenuska. Alenuska dut izena. Alenuska Maiorova. 12 urte ditut. Nire aizparen izena Basilisa da, eta 5 urte ditu. Errusiako hiriburuan bizi gara. Moskuko auzotegi batean. Baleta ikasten ari naiz dantza klasikoko eskola batean. Eta laster, nire aizpa ere etorriko da nirekin dantzara. Moskuko erdigunean ez dakit jakingo duzuen Kremlina daukagu. Gotorleku harresiduna da, eta haren barruan jauregiak, katedralak, museoak eta lorategiak daude. Egun hauetan oso gustora ari naiz irakurtzen herri ipuinak bildu eta idazten zituen idazle baten ipuin liburu bat. Aleksandr Afanasiev du izena idazleak, eta nahi baduzue, haren ipuintxo bat kontatuko dizuet. Aztia da, ipuinaren izenburua. Bazen behin, nekazari bat, pobrea, eta oso zuhurra. Kakalardo zuen goitizena, eta aztia izan nahi zuen. Egun batean, emazteari izara bat lapurtu zion, lastopila baten barruan gorde zuen, eta jendaurrean bere burua goratzen hasi zen. Gauza guztiak asmatzeko gaizela esanez. Entzun zion hori emazteak eta galdetu zion ea galdutako izara hura aurkituko zuen. Nekazariak honela erantzun zion. Eta zer emango didazu lan horren truke? Kilo bat irin eta beste bat manteka. Ondo da. Eta hasi zen nekazaria aztiplantak egiten, eta azkenean izara non zegoen adierazi zion emazteari. Handik egun batzuetara, herriko handiki baten zaldia galdu zen. Galdu ez, kakalardok lapurtu eta basora eraman zuen, arbola bati lotuta utziz. Handikiark aztiari deitu zion, eta aztiak imintzio batzuk eginez esan zion. Bidali zure morroiak basora, eta hantxe ikusiko dute zaldia, arbola bati lotuta. Joan ziren morroiak basora, zaldia ekarri ere bai, eta nagusiak 100 rublo emantzizkion nekazariari. Handik aurrera, fama handia hartu zuen kakalardok Errusia osoan. Halako batean, gertatu zen, erregeak ezkontzako erastuna galdu zuela. Eta batera eta bestera, bila-bilerren, inon etzela ageri. Orduan, erregeak azti izan nahi zuen nekazariari deitu zion. Mandatariak nekazariaren herrira iritsi ziren, eta hiriburura eraman zuten zalgurdi batean. Kakalardok beldurrez, honela zioen bere artean. Hauxe da nire azkena, nola asmatuko dut erastuna non dagoen? Haserretuko da erregea, eta Errusiatik bidaliko nau, edo auskalo, agian, ni hiltzeko agindu emango du. Eraman zuten erregearen ondora eta hark esan zion. Kaixo, adiskide. Nire erastuna non dagoen asmatzen baduzu, sari eder bat emango dizut. Eta bestela, zuri burua mosteko, agindua emango dut. Erregeak agindu eman zien, gero, zerbitzariei. Gizon hori bakean utzi behar duzue eta bihar goizean goiz niregana ekarri. Erastuna eman behar diteta. Nekazaria aulki batean eseri eta bere buruarekin hizketan hasi zen. Zer esango diot erregeari, hobe izango da oraingo zitxoin eta gau esanka egitea. Oilarrak 3 aldiz kantatzen duenean, ies egiten saiatuko naiz. Pentsatu zuen bere artean kakalardo nekazariak. Erastunura, jauregiko 3 zerbitzarik lapurtu zuten. Bata, zaldizaina zen. Bestea, kotxeroa. Eta 3. sukaldaria. Beraien artean hitz egin zuten, eta hauxe erabaki. Honena, azti horren ate ondora joatea izango da, eta ezer esaten ez duen bitartean, guk ere ez dugu ezer egingo.
baina lapurrak geu izan garela asmatzen badu, lehenbailen hitz egin beharko dugu berarekin eta ez salatzeko eskatu. Horrelaxe bada, 3 zerbitzarieteko bat, zaldizaina alegia ate ondora joan zen. Eta bapatean, oilarraren kantua entzun zen, eta nekazariak esan. Eskerrak, hau da lehena, beste 2 kantu aldi falta dira oraindik. Zaldizaina hori aditzean ikaratuta geratu zen. Joan zen beste lagunengana eta entzundakoa kontatu. Zu egon hemen, eta neu joango naiz oraingoan esan zuen kotxeroak. Joan zen kotxeroa, eta momentu hartan 2. aldiz kantatu zuen oilarrak. Eta nekazariak orduan, eskerrak, hau da 2, orain bat falta. Joan zen kotxeroa, beste lagunengana, eta gertatutakoaren berri eman zien. Orduan, 3. zerbitzariak, sukaldariak, proposamen hau egin zien. Neuri ere antz ematen badit, denok joango gara aztiarengana eta esango diogu, arren gu esalatzeko. Joan zen sukaldaria, eta orduan kantatu zuen berriro oilarrak, eta nekazariak aurrekoetan bezala. Eskerrak, hau, 3. Eta nekazaria korrika irten zen ihes egin nahien, baina lapurrek bidean harrapatu eta esan zioten, arren, ez esan erregeari lapurrak gu garenik, hementxe duzu eraztuna. Bueno, barkatu egingo dizuet ba, erantzun zien nekazariak. Eta nekazariak zoruko ohol bat altxatu eta hantxe gorde zuen eraztuna. Goizean, esnatu zen erregea eta aztiari deitu zion. Nahikoa pentsatu duzu? Bai, badakit non dagoen zure eraztuna. Erori egintzaizu eta nik dakidan ohol baten azpian sartu. Jaso zuten ohola eta hantxe zegoen eraztuna. Erregeak sari handia eman zion nekazariari, eta gero jauregi aurrera joan zen paseatzera. Bide bazterrean kakalardo bat ikusi zuen. Eskuan hartu eta jauregira itzuli zen korrika. Aizu, esan zion nekazariari, zu aztia zara, baina ez asmatu, esku honetan zer dudan. Ai, kakalardo, orain txerori zara erregearen atzaparretan, esan zion nekazariak ozenki bere buruari. Hala da, asmatu duzu, esan zion erregeak harriturik. Erregeak sari handia eman zion nekazariari, eta handik aurrera, zoriontsu, bizi omen zen. Sinetsi nahi duenak, bertara joan eta ikus dezala. Neuk diotsuet, hau egia dala. Gari heldua, berdea, ez den bezala.